Lehen gizakiak haizuluetan bizi ziren eta janaria lortzeko fruitua biltzen zituzten, arrantza egiten zuten eta ehizara joaten. Ehizateko tresnak egiteko harria, makilak, hezurrak erabiltzen zituzten. Adibidez, lantzak, aizkorak, labanak eta abar egiten zituzten. Odola itzunak margotzeko erabiltzen zuten. Ehizatutako animaliak margotzeko
Animalien larruarekin jantziak egiten zituzten, hotzik ez pasatzeko. Animalien hezur eta hotzekin koilarrak egiten zituzten. Sua izan zen lehen gizakiek asmakizun garrantzitsuenetako bat. Sua egiteko harriak eta makiak erabiltzen zituzten. Hotz egiten zuenean berotzeko, izpiak pisatzeko, argia bateko, janaria prestatzeko eta ezken punta zorrozteko.
zizkien. Bukatzeko lurra paetik pasatzen zuten, aztarna txikiak lortzeko. Guztion